Egunon, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Galizian gara, Bueu gaurko honetan, Galiziako porturik erakargarrienetariko bat, ontziz beteta, eta arraun giro polita izango dugu gaurko honetan. Estropada eremu erabat ezberdina, gaur haizeak ez du indar askorik eta urak bare hemen Pontevedrako itxasadar honetan. Gaztañazpi jauna, egunon? Baita zure, Mikel. Aldaketa handia, atzoko eguna ezberdina, estropada eremu traketxa, gaurkoa oso baldintza honetan dago, behar bada honegiak, hemen egurra beharko da, batioak. Hori da, bueno, eta orain urak buelta hartzen duenean behar bada izia mugituko da, baina bueno, alde horretatik atzokoarekin zerikusirik ez daukan estropada eremua, eta aipatuko nuke, atzoko jardunaldiak erakargarria izan zen, baina argazki garbi bat utzi diguela traineru bakoitzaren kokalekua daukerra zen izango dan, bi favorito argi dauzkagu, Euskotren eta Euskolabel ligetan, eta Mikel, hemen bandera garrantzitsu jokoan, Bueuko hirugarrena, emakumeentzat aurrenekoa, bai. Eta puntuak ere bai, eta hemen, atzo esan genuen, gerra hasia dela, eta gaur, beste atal bat izango du. Hau da, liga batek duen berezitasuna. Alde batetik bandera dago jokoan, baina sailkapenari begira puntu guztiek dute balio berbera. Bai itxaso zabalean jokatutakoek eta baita ere ur lasaietakoek. Ea zer gertatzen den gaurko honetan, bagoaz protagonisten bila eta haien inguruan da Eritz Hernandez lankidea. Egunon, Eritz, aurrera! Kaixo Mikel, egunon guztioi, bai gaur Bueun gara, atzo Koruñan izan ginen, eta gaur hemen herriaz baixatzeko herri polit honetan. Aipatu duzu gaur lan egin beharko dela hemengo ur lasaietan eta lana egiteko prest arraunlariek. Ligei dagokionez, atzo lehengo lepotik burua. Egungo txapeldunak nagusitasun handiz irabazi zuten atzo lehen jardunaldia eta ikusiko dugu ea gaurko honetan zer gertatzen den. Atzoko mentalidade berdinakin atea, burrukatzea tope hasieratikan, gutan sinistea, eta euneko ematea palada bakoitzian. Bakizu, estropa guztiak ez diala berdinak izaten, gauzak ondo ate berdiala, minon atzo batez ere aurreneko 3 minutu hoietan eman genuen maila ematen baldin badeu, estropa guztian zehar hori izan dute pixka klabia, arraunketa hortan jarraitu eta aurrera tira, beste kontrailua atzea utzita. Gaurko moduko errekan eta ibiltzen gari nien teknikia ez da asko kontutan hartzen, orduan, intxar gehizen daukoenak, da esaten dana, obarizo gehizen dauko esenak, aretxek erungo dago handeria. Momentuz arraun lagunak oso potente, ez dakitzen, nundikan altzaio aurrein olako traineru potente batei? Ikusten da neguan fuerte ibili dizela, igual da neguaino puntu bat gora daudela, baina ez deskartatea aukera beste ekipoak, bai Horizo, Tolosa, geu, o beko tandan da osenak, eskopetia kargata aukau, da edo zein momentutan disparateko hau, así que kontu zibiltza aukela, edo zein momentutan matematek banderia oztukotze. Gaur, atzoko deskantzu klabi izango da, ze gaurko estropa dizazu modu bat baretan, gurre, eta, ia sortu dena. Zela, Horizoko horiarekin soinean zer modu sentitzezea? Ondo, egiz esan oso pozik, oso ondo hartu nabe, da oso guztua. Hemen itxasoaren indarra ia ezerezean, ez dakit mareak ere eraginik izango duen, baina gogorra, segurazki batioak kontuan hartu behar izateko, eta freskura pixka batekin aldaketekin ere asmatzen dugun. Bigarrengo tanda honetan, gaur ilusio handia egin da, tandan aldan ondo nahitia dakaun, kompetitu tanda hortan, da, gaurde aldanan gehienak atzetik uste ditugun, da Galizitikan bigarrengo txanda hortan atea. Indarreko estropa bat izangoa, baina, piztina bati hande arraunien inbiarra dago, da hoxe saiatuko geha, aldan estropa honen egiten, da eman gaur uste berotu beharra hartuko dula. Berotua bai, dudarik gabe, egia zan olaturik ez, hemen Pontevedrako itxasadarreko urak bare ibon. Eizia ere bai, honetan begira banderak. Bai, ez du inolako indarrik orain, anemometroak 4 kilometro orduko markatzen dizkigu, eta hori utxaren horrengoa da, bai, hori da. Baina ez iruditzen ekarri alde bildurgarririk izango dugunik. Bai, Mari aldaketa 12 gutxea gotan dugu, eta hala ere ematen du gaur alduenak bere indar guzti hori erabili beharko duela,
Eta gogora dezagun zelkapera nola dugun. Euskotren Ligan lehen garailea eta beraz liderra Donostia Arraunlaguna 8 punturekin, Oriok bat gutxiago, 3. Tolosaldea, gero Donostiarra, Hondarribiak 4 ditu, Kabok 3, Ibaikak 2 eta Tiranek 1. Hoiesek hasiko dira, azkenengo 4 hoiek lanean hemen berehala epailen agindua jaso bezain askar jokatuko dira lehen txandako ontziak lanari ekiteko pronto ditugu, eta egia esan, ez dute gaur inolako arazorik izango, ez da txartu eta irterarako kokatzeko Ibon. Ez da batere. Atzokoarekin konparaketa egiten badugu, beste mundu bat, beste kirol bat. Oso ezberdina da egoera, bai. Mikel, hor, komentario bat egin nahi dut. Zaleak ikusi ditugu, eta iruditzen zait, lehenbiziko asteburu izateko sekula baino Euskaldun gutxiago ikusi ditugula, Koruñan, atzo eta gaur hemen, eta arrazoian nik uste dut, jendeak plana egiten zuen Koruñara etortzeko, asteburua pasatzeko, bai. Eta alde horretatik iruditzen zait, bueno, jende emariari dagokionez behera egin dula, nabarmen. Bai, egia da kirolarientzat ere. Atzo bueltan, adibidez, guk kotxez oruntza etortzeko eta gurutzatu genitun batzuk gidean, baina nolabait prestaketari begira. Estropada ez da trasteak bildu eta ostatura joatea. Hor fisikoki, masajeak eta mutila nola dauden, prestaketa atxedena hartu behar da. Gaur goizean ordutegiekin kontu zibili, gero beste datu bat, hemengo errepideak ere ezberdina dira. Ez da autobian sartu Euskal Herrian segi batetik bestera, hemen badira bide askarrak deitzen diren horiek, baina berez batzutan dira askarrak eta beste batzutan ez horren askarrak. Larun bat arratzaldetan moteletik ere izaten dute. Hori da. Orduan, esan nahi dut, denboraren kudeak eta entrenatzaile, prestatzaileentzat eta ezberdina dela, ez? Alrebesago. Bai. Leku berean bilardunaldietara jokatu. Hori askoz ez ererzagoa da, eta gaina Koruñan bertan, hiriburuan, eta baina, bueno, dagoenarekin egin behar da, eta dagoenera moldatu. Eta alde horretatikan, egia esateko oso gustagarria da. Bueu alde honetara etortzea, eta azken boladan, ona historikoki, hau da 3. aldia, 2014 urtean etorri ginen lehenengoz, eta hori nagusitu zen, eta orduko marka ere hor dago, gizonentzat 19 eta 51, eta gero 2019an Santurtzi nagusitu zen, hori izan zen 2. bisitaldia, eta beste 5 urte pasa, eta berriro 2024 urtean, hemen da Euskotren Liga eta Euskolabel Ligak. Eta emakumeentzat estrenekoa da. Bueun, lehenengo aldiz jokatuko da bertako bandera, eta, bueno, gaur nagusitzen denak toki bat izango du, herri honetako historian. Marka aipatu duzu, oraintxe dagoen unean, izango litzateke ederra konparaketa egiteko. Baldintza aparta daude. Eta gaina, marea puntatik oso gertu. Hau da parajea, begira, Bai. Hortzen lurmuturtxo horrek, beluzo, hortik kanpora ja itxasoa dago. Zapateak eta oso portu ondia da, esan dugu hasierako agurrean ere bai. Biziri dago oraindik hemen Arrantza zorionez, eta egia esan portua hola ikustea gustagarria da. Nire poza ematen otarrak eta ikustea. Bai. Hande bekatuta daude, gure alderdian. Ez naiz putzu horretan sartuko. Debekatu behar diren edo ez, baina hemen etorri eta otarrak eta maileak eta ikustea poza ematen du. Bai. Hala da. Eta gero marineloiek arrantzatutakoa jan ere gustora jaten dugu, Ibon? Bai. Apetito aldetik oraindik. Bueno. Hori gerorako utziko du. Orain, hemen dira lehen txandako emakumeak, lehen kaletik Hondarribia 2. Tiran 3. Cabo da Cruz 4. Ibaika. Semaforoa, oraindik keiukari. Bandera zuria, goian berdea, badoa! Guztu ere ez, irterarako dana erraz, ea orain. Arramerako zoragarria dago. Txampa egoki bat egin eta ea zeinek hartzen duen estropadaren burua. Eskifa botatzeko moduan dago orain. Bai, hoxe. Ibaian da ibiltziko dira batzuk, olatu artean. Beste ontzia sartzen direnean eta... Eta esan dezagun, Mikel, hemendik gertu,
Aldango badiatxo horretan, hori ezaguna da, hor besteak beste, iraguista on asko, atera direlako, gertutik. Guera pasaz, Hondarribia. Hemen Hondarribia atzoko taldearekin, Ibon. Bai, aldaketarik ez du egin. Iker Kortesek. Egira, dagoeneko guera pasaz, lemiziko kale honetatik. Estropa hona egin zuen atzo Hondarribiak eta bueno, sailkapenean 5. kokatu eta nolabait bekaldeko aurkari horiek atzetik lagatzeak taldeari emango dio konfiantza. 38 paladan. Hondarribiaren inguruan iruditzen zait nabarmen lehenbiziko txanda honetako ularra dela, bigarren txanda horretako treneruren bat ikoske egiteko borondatea izan gutela, baina hor koske ikusten. Hondarribia eta bigarren txandako lau treneruren artean. Hemen tirangogo eskifaia eta hemen joan zen urtean ia etzun aldaketarik egiten da aurten badu. Bai. Dirudienez errota martxan jartzeko asmoa David Zerodio entrenatzailea. Bai. Lau aldaketa egin ditu, bi bagorrean eta bi estrigorrean, gerri-gerrian aldaketa denak. Eta atzo azken lekuan sailkatu zen, baina iruditzen zait arraunean eta, bueno, pixka bat gora egin dutela. Pausu bat eman dute, bai. Pixka baino gehiago. Eman dute. Dena beharko dute, Hemen Eugenio Penaren taldea, entrenatzaile berria, atzo esan genuen, Cabo da Cruzen, eta honek mugimenduren bat gehiago bai, baina bi aldaketa. Bi aldaketa. Dunia bilan ustez hartu da, babor espaldan, eta estribor 5. tostan berriz, Anabelen Jañez. Mugimendu batzuk ere bai. Bueno, eta Ibaikak 2 segundo aurkariei, 2 segundo Hondarribiari, eta 3 Galiziako bitainerui, Kabori eta Tirani. 38 palaterdian. Pasaden urtean Ibaikan aritu zen, Tubio. Bai, horixe. Donostiarran ere ibili zen. Bai. Ea ba. Momentuz, estropadaren buruan Ibaika 5 kilometroko abiadura, haizeak hutsaren urrengoa. Ea ba. 6 metro iristeko, hemen Iñaki Mendizabalen taldea, Mari Retegi, patroi lanetan, eta 3 aldaketa bai Ibon. Bi bagorrean, Paula Korkolez eta Helene Telletxia sartu dira, 3. eta 5. tostetan, urren ez urren, eta 5. tosta estriborrean, Nerea Deobarro. Bai, hau Korkolez kalpetik etorritakoa da, Alicanteko Unibertsitatekoak, atzo esan genuen, 4 arraunlari ekarri ditula handik, eskifaia indartzeko klubak, eta, bueno, gaurkoa oso garrantzitsua da. Irtera behintzat oso ona. Irtera luzerdia baino gehiago. Bai. Bi ertzetako kaleetatik ere bai, hor begira nola ikusten den. Garbiunea. Eta oso burruka estua, azken postua saiesteko Kabo eta Tiranen artean. Segundo bakar bat, momentuz Boirokoek Tirani, orain berdin duta, hor duzuen GPS-aren datu zerrenda. Hondarribia oso estriborrera, Bai. Harrituta nago, giro honekin eta ia izeri gabe, olaturik gabe, Miren Garmendian nola erabaki duen, estriborrera jotzea. 250 metro. Balitzara heldu eta lehiaketa honek izango duen ziaboga bakarra egiteko. Gogoratu, 1.000 bat itxas 1.000 bat dela emakumentzat egin beharreko lana. 2 luze bakoitzak 1.389 metro. Eusten dio, Ibaikak errentari, baina handitu ez. Hondarribia 2 segundora da, ate joka. Zo pentsa, Miguel. Hondarribiak Ibaikari, 22 segundo atera zizkion. Bukaeran. Ez da konparatzerik, atzoko estropada gaurkoarekin. Eta bazituen bederatzi. Bai. Besteak beste adibidez, Ibaikara etorri berriak diren kirolari hoientzat, Mediterraneo aldetik eta oso ezberdina. Atzokoa sufrikarioak eta gaur haientzat ezaguna.
Ea maniobrak. Hobeto sartu da Hondarribia. Asko zere hobeto. Trabeso, begira. Pasatxo. Luzean irabazitakoa. Bideoan erakusteko moduko da. Galdu egin du hor maniobra horretan errentariako taldea. Bai. Zer den. Eta tosta pare bat, ez gehiago, Kabok Tirani. 5 eta 17 Ibaikarentzat hortxe maniobra erdian gurutzatuta zegoenean, Hondarribiarentzat 5 eta 19, Kabok 5 eta 23, Tiranek 5 eta 24. Gogoan dut, Mikel, gare bateko tosta lagun bat, ez dut izenik izango, horrelakoak gertatzen zitzaizkigunean alegia, luze osoa, eman. 2 segundu hartu, eta ziabogan galdu, 5 minutuko lanan, poderioz, oinbeste indar, xautu, ziabogan galdu, nola amorratzen zen treniruan, purrusta baten. Gaxotu, ez? Gaxotu. Eta esan, luze osoa juga dituk eta estropadan. Hori baita. Guztiz ulergarria. Bueno, baina, Ibaikak berriro hortxe du ba, 3 segunduko tartea, 3 laura ere bai, une batez, eta Kabok Tirani orain lehen aldiz 2 segundotxo. Eta orain ere, kalez mugituta, ondari, begira zenen ongi sartu den, bueno, Zabal ere bai, 0 kaletik zetorren, bai, etordan trabez, kategorian Hondarribia, irten, paretxu irten dira. Baina begira, 5 segundu, orain, Ibaikak Hondarribiari. Orain hanka egiten ari da. Gauza horiek etxezkit normalak iruditzen. Ba, behar bada ondoa edo, Ibon. Ez baitakit, galdetu da, berko dugu. Litekena da. Ibaika 5 segundu eder Hondarribiari. Kabo aspira da, Tiran 9, eta argi gorria Galiziako bi arraun elkartentzat. Bai. Gaur ere segundo gutxian, Bai. Alako gauza arraroak dituko diot, ikusten ditudanean, zuzmurrak, zerrote dagoen azpian. Begira, Hondarribiak, minutu terdian 5 segundu bat, 5 segundu. Bai. Gaurko giroarekin. Tiran erortzen ari da. Atzo, amaiera aldera erori zen baita ere. Eusten du lehen luzea ona, eta gero ja poliki indarrak agortzen edo, izan daiteke baita ere kale aldeti diferentziaren bat, baina erditi doaz biak, Tiran 2. eta Kabo 3. kaletik. Urbildu da pixka bat, Hondarribia. Hemen, errezelua dut, Mikel, nahikoa ondo badela hemen. Bai. Hemen ibiltzen dira ontzik alantaskoak. Aldamenean Marin dago. Bai. Eta Marin... Nahiko ondo bada. Bai. Ondo problemarik ez da gaude. Gainera itxas gora garaian gaude. Bai. Itxas gora oantxe, bete. Vamos por agua, Quiero ver esa hoguera. Y fin. Hogeita hamabost pala terdi. Postuak ematen du finkatu egin direla, 600 metro falta dira oraindik, baina ontzi bateko errenta du Ibaikak. Gero beste bat bigarren doan Hondarribia Kabori, eta honek bat eta zerbait gehiago ere bai, Tirani. No, Ibaikari emango dio, auskoa eta animoa Hondarribiari aurre hartzen badio bukaeran, datornari begira. Eta batipat, 2 puntu errekuperatuko dizkiola Kabori, eta hori horrela bada pasa egingo du sailkapenean. 36 paladan oraindik. Ritmo altxatu gai goratu gabe. Bueltako bidaia, askoz ez ere atseginagoa izango dauentzat, txanda irabazita, pentsatuz gainera playoffeko postua ere saiesten duzula, ez bakarrik jetxiera. Koska ikusten da, Ibaika Hondarribia eta bi Galiziarra. Bai. 2 segundo orain. Eta Tiranek galera handiagoa, bigarren luze honetan aurrenengoa baino. Natalia Tubio. Erritmo hori eutxiz, Ibaika. Ibaikan Magi Retegi. Mendizabal entrenatzaile, eta oso estropada ona egiten. Hasieratik hanka egin dute, orain Hondarribia estutzen eta 2 segundura hurbildu da. Azken txampa horretan ze gertatzen.
nik uste dute emango diola Ibaikari. 200 metro, azken 200 metrotan sartu gara. Segundu pare bat Ibaikaren alde. Estropada ere guaren biertzetan, bakarra, Bai, eta Hondarribia segundu bakar batera hurbildu da. 40 paladan bat, 37 erdin bestea. Oso bizi, Oso bizi datoz. Hondarribia atzetik aurrerako txampa gogorra jotzen. Aize momentu horrentxe. Ibaik alde neurria neusten. Bideo finisha erabili beharko dute. Seguru baiet. Ea ba. Hortxebiak, Ibaika. Ibaika eta Hondarribia, tosta bat, hor utziko dugu. Orain Cabo da Cruz, bai Cabo, eta hemen da Tiran, 10:43, Ibaikarentzat 10:44, Hondarribiarentzat segundu erdi bat 56 behin-behineko kronometraiak adierazten digun diferentzia. Cabo, 3, 11:02 eta Tiranek 11:07. Berehala horrezko txandan lehen kaletik Orio, bigarrenetik Tolosaldea, 3. Donostiarra, 4. Arraun Lagunak, tarte bat orain iragarkientzat. Eguno guztioi berriz, hementxe gara Galizian bueuko uretan, Euskotren Ligako bigarren jardunaldia martxan eta Ibaika izan da azkarrena, lehenengo txandan 10:53, bigarren Hondarribia 76 gehiago erabili dituzte berdek, gaurko lanak egiteko 3. Cabo da Cruz eta 4. Tiran eta protagonisten bilagoaz, Eritz Hernandez, balduzun norbait inguruan. Bai, alaxe da gurekin baitugu Carlos Rodríguez Ibaikako delegatua. Oraindik pentsatzen dut urduri, ez da, haze amaiera 300 metro, ez dakit, nola zaude? Ondo, oso, super ondo. Ikusi goea, regata osoak, zaboga eta gero, 5 segundu aurrenago, eta primera, eta ia poligori Hondarribia egotzen da ritmoa, eta, beldura, irabazten dugu. Esan estropadari begiratuta, hasi eta buka, neskak oso ongi, aurrean joan dira, baina azkenean Hondarribia ere traineru ona da, eta hor heltzen joan da, baina, pertsonalidadea atera du taldeak eta eutxi du, emaitzari. Bai, esan digut jendearik, bultza bera, esigo erritmoa, da gure remada. Atzo hasi zen aizea pixka bat igotzea, eta lehenengo parte eta azken parte ondo egin dugu, baina ez dakit. Olak eta gero, gainean, falta ez daigu, ez dakit, bultza ondo. Behintzat gaur bueltarako bidaia behintzat zoriontsu izango da alaitasuna, Kabori ere, sailkapenean pasa egin duzu eta helburu hori da, atzean bi ustea. Bai, helburua da, gelditzea 5 edo 6 positiboa, beste 4 talde oso urruti daude, eta ikusiko dugu. Bale, Carlos, momentuz disfrutatu, banderan lehian lehen zaudete eta. Bai, mila esker. Hori etxe, Carlos Rodríguezen hitza pozik, atzo Ibaika etzen oso ongi ibili, gaur bere txanda irabazi du, eta aipatu duzuen bezala Mikel, errenteriara bidaia erosoago eta laiago izango da gaur. Seguru baiet. Ederki, momentuz ondorioa da, bai Cabo eta bai Tiran, sailkapeneko azken bi toki horietan kokatuta daudela, eta kosta egingo zaiela, hortik hanka egitea ematen du, Hondarribiak atzo ere erakutsi zuen, koska bat gorago itxasoan, eta gaur Ibaikak pausutxo bat eman du, eta bare hauetan ondo moldatu da. Ea orain, banderaren lehian horrezko txandan, lehen kaletik Orio, bigarrenetik Tolosaldea, 3. Donostiarra, eta 4. Arraun Lagunak izango ditugu lanean. Jende desente bildu da hemen, bueuko kaian eta posten gara. Nobeda de bate, Mikel? Ben Silvarekin eta
Bai. Hizketan, esan digu, eremua, azkena etorri ginenetik, mugitu egin dutela eta dezente iruditu zaigu, etorri garenean, 41 gradu iparraldera bota dute, irteraku gauden lekuan bertan, baina lehen, bazterrarekiko nolabait paraleloa zijoan, eta atera egin dute. Horregatik ikusten ditugu esate baterako, kanpoko ziabogetako balizak hain urruti. Eta, honek esan nahi du, lehen bakoitzak bere kaletik sartu behar izaten zuen, eremu honetan gaur sarrera librea da. Bueno, bigarren txandako ontziak ari dira, hurbiltzen, lasai daude, epaileen teia noiz entzungo. Bien, bitartean, aurreratuko ditugu eskifaiak, hori dagokionez, Patxi Frantzesen nobedade batzuk bai, Ibon? Bai, lau aldaketa, aurten badakigu patroia maiderretxan eta 17 estropadarirekin dabilela, gaur sartu dituenak baborrean hanketik Amaia Galdoz eta kontranketik Edituranga, aurrekalari lanetan gaur Uranga Mireia eta Udane Oioz laugarren posta estriborrean. Lehorrean geratu direnak berriz, Nagore Urdapileta, Nagore Iturralde, Alaine Berezi Hartua eta Biki. Girotxoa, hemen ikusten duzuenez kai aldean, eta epainek tei egin eta jadanik hementxe dira. Ontziak, Zintzo eta Bizkor eta arazori gabe. Bai, bigarren kaletik Tolosaldea izango dugu lanean eta Maialen Amondarain patroi lanetan. Bai, jauna, Gipuzkoako txapelketan bezala ase, beste aldaketa bat ere egin du, Erostarbek, hain zuzen ere, Baborrez espaldan, Maialen Ugalde gaur, lanerako tostartean, Lehorrean, Garazi, Sorozabal. Dantza handiagoa Donostiarrari dagokionez, ez da, gaurkoan? Bai, alaxe da, Miguel. Donostiarran, erabaki du, aldaketak egitea. Pentsa, Baborrean Nikole Maroño sartu du, baina itxaso euskudun eta izaza ez tostapana atzera ekarrita. Eta estriborrean, ala itzolarte lanerako, baina tosta ez mugitu ditu, Angela Castro, Ane Diaz eta Olatz López. Gaur, Olatz López estriborrean getiko. Eta Maialen Alkorta, bi aldaketa egin da, nola baitere dantza handia. Eta Maialen Alkortak estropadarik etzuen egin atzo, eta gaur ez. Ea ba. Bueno, laugarren kaletik Arraun Lagunak, eta Arraun Lagunaken Etxabe jaunak aldaketa bakarra. Bat eta bakarra, Nia Perez, estribor espaldan, atzunei kariazkoe, Arraunean aritu zen tostartean. Bueno, epaileen agindutara kokatu dira. Hau eskifaiak. Aizea Fernandez gaur, txasuko palle, atzon Lehorrean zen. Semaforo oraindik Eñukari. Bandera txuria ez dute jaso. Zuzenketak egiten oraindik epaileak. Bai, atzera xago dago. Orain, bandera txuria gora. Semaforoak Eñukari. Gorri, bai berdea! Balekoa, arazori gabe. Donostiarra iritu zait, Bizkor hor ranka pikin bat aurretik, hirugarren kale horretan, ea GPS-ak. Horrein, begira ezagun, lehen Ibaikak hanka egin du laugarren kale horretatik, ea alako joerarik antzematezu. Pare-parean, Arraun Lagunak, Donostiarra eta segundo bat galduta Tolosa. Minutu erdia orantxe, eta hemen eskifaiak, lehen komentatutako aldaketa guzti horiek. Ubera pasaz, horrekalari Uranga, Mireia Uranga, estriborretik. Eta parean, Donostiako bitraineruak eta Orillo. Eta Tolosaldea segundu bakar bateko atzerapenarik. Abiadura berean. Patxi Frantzen emakumeak eta hemen Tolosaldeakoak Erostarbe prestatzaile. Begira Arraun. Lehen aldiz. Segundo bat dagoeneko. Segundutxo bat aurkariei. Txampa luze horretan. Ere bai, Tolosaldeari.
Dagoeneko barrutik, arraunlagunakeko arraunlaria ikusiko dute. Minutua behar izan du, Golpetxo horrekin aurretik kokatzeko. Liga luzea da, eta aurten gainera 16 jardunaldi, baina lehen asteburuan bi bandera irabaztea oso garrantzitsua litzateke, eta uste dut Etxabe horren bila joan dela, aldaketa gutxi, pentsatu dut agian beste aldaketaren bat egingo zuela, baina ez. Donostiarra, 37 palat erdi, azpitik entzun dugu Astudillo 6 erdi, ranketa sarriagoarekin Donostiarra. Donostiarra Galiziako bi arraunlari berri heldu dira, aurten, bata Maroño, espaldati duana, eta bestea I. Simon, ibilbide luzeko emakumea Galiziako arraunlari. Baina segundo, txatakidei. Azpitik entzuten dugu garbi Andre Astudillo. Barrutik ederki antzemago diote. Eta bere taldea auspotzen. Goazen! Arraunekoekin. 2-3, 2-3! Quiero 3-4! ¡Vamos, equipo! ¡Por todos los que están fuera! ¡Ahora! Iberna nola lotuta joaten den giro onarekin ere. Zura ona hartu du, estropadak orain taldearentzat. Arraunlagunakek 2 segundu Donostiarrari, 3 Tolosaldea eta Orillo. Eta detailea, olatua estriborti, nola liteke, itxasoan eta itxasadorretan alakoak izaten dira. Droneak ematen digune irudian garbi ikusten da, ontzi bat, ia aurkariei. Orio hasiera honetan pixkat atzeratuta, Ea maniobran eta lalu metro, orduzue datua. Orio lehen kaletik ari da, eta laugarren kaletik alderantziz arraunlagunak. Lehen ere laugarren kaletik Ibaika ongi moldatu da. Montalea zoragarri. Nola erortzen diren, atakean, Ate temporari galdu gara, blokean. Bizkaiko ontzirik ez dugu, zoritxarrez Euskoten Liga hontan, baina Bizkaiko arraunlaria bai. Besteak beste hortxe ikusi dugu Jaramillo, Kaikutik irtendako emakumea, eta arraunlagunaken konfiantza asko hankekoa da, bera Etxaberentzat. Begira, lehen ondarri biari lehemizeko kaletik, horixe egin du, kalearen estriborraldera bezala joan da. Zetartea handia, 4 segundo aurkari guztiei. Txikitzen ari da, bai. 5 ere bai orain. Gehiago da bestea baino, arraunlagunak. Gehiago denez. Bai, eta gainera atzo gehiago izan zen itxaso nahasian, eta ize, ez dugu izango oso bortitza, baina ize gehiagorekin bai. Gaur bare eta ize gutxi, eta alata guztiz ere berriz nagusi. Kokatzen orain balizetara. Bai. Bertan dute. Etxaberen emakumeek. 5 segunduko errentarekin ekingo diote maniobrari. Airean doaz. Airean, Beikak boseta. Mazazpi. Tarta hundiarekin, bai. Oan egin denez. 5-0-6. Irurako bea. Arraunlagunak enabanek. Baina, bi traineru atzetik. Ateratzen, Tolosaldea Orio Donostiarra. Bai. Hauentzat orain beste estropada bat Tolosaldearen branka hortxe, bigarren posturako lehian. Eta esan behar dugu, txanda honetako 4 traineruek hobetu dutela Ibaikarena. Maniobra ostean, arraunek Tolosaldeari 5, Orio ere 5 da, Donostiarra 6. Pixka bat pasa eginda, Andre Astudillo, baina abiadurari galdu da. Atzeko hiru baurrak, zilaka, batzutan bik ere egiten dute. Uribarrena, Lucia Ganal da Maider Bero. Argi Donostiarra, Hor maniobra berriro. Donostiarra geratzen ari da. Bai.
Donostiarra, aurrezko txanda honetako azkena, Ibeika baino 5 segundu bizkorrago dabil. Baina asko galduta. Eta orain esate baterako, Tolosaldea ez dator, Arraun Lagunak baino mantsoago. Eta joera lehen ere horixe izan da, lehen biziko txanda. Kaleen arteko eta begiratuta. Orio bigarren kalera. Oriok lehen Hondarribiak egin duen ibilbidea, goitik kalkatzen ari da. Alaxe da. 5 segundotan mantentzen du hor langa hori Arraun Lagunakek, baina Tolosaldea bigarren tokian ondo ari da. Begira epailea, zeinen ongi kokatuta. Zago nuke kontrolpean daramala egoera. Orio sartu da bere kalean. Donostiarrak 10 segunduko galera, Hemen uartetara ibiltzen diren ontziak, turistak batera eta bestera. Zambo da, hurbilekoa, eta gero onzera, eta bai. Hemen udagaraiko mugimendua bazen, kai alde honetan heldu garenean goiz. Hementxe gure pare-parean Sanxenxo daukagu, Galizia osoko, ez dakipa? Bai, udalerri turistikoena edo... Segundutxoa gehiago, Arraun Lagunakek Tolosaldeari. Ikarren posturako horiorekin hor norgehiago. Traineru erdi bat Tolosaldearen alde. Bai. Donostiarra da txandako azkena, baina lata guztiz ere, kontsolazio txandako garaile izandako Ibeika baino 7 bizkorrago ari da. Iru. 35 paladan. Aztu diok, garaipena nahi du, eskatu eta eskatu. Hor izango du berak Etxabe ere. Pinganiñotik egurra maten da. Bilkerra bezala. Beragoaki, zein ibiliko den datu hobea gokin eta eskatu inbea. Hori da bere lana. Horein bai, horein segundo bana gehiago, Tolosaldeari eta hori, eta Donostiarrari da erortzen Mikel. Meto tipera. Laren da 60 orantxe. Aurreti da Lugainen etrainerua. Garramen luze orain diren, Tolosaldeare oso txukun, oso estropada ona egiten. Iruditzen zait, inor ez gaitula. Inor ez garela harritzen, Tolosaldearen Liga hasiera ona, bai atzo eta baita gaurkoan. Aurre denboraldian ere, bai, hau dagoeneko ez da, ez ustekoa. Hortxe, eta uneren batean, hortxe, 2 minutos da sartu dizkio Tolosaldeak hori, eta hortxe doaz, segundo bakarrarekin. Ea ba. Denbora bikaina utziko dute gainera, urrengo denboraldiei begira. Giroa ere alako zea, Hori ba, baldintza oso onak. Marea puntarekin gainera. Ezin hobeak. Orio eta Tolosaldea ere ritmoan. 2 segundo orain, Tolosaldea eta Orioren artean urdinen alde. Erori dena Donostiarra da, 16 segunduko galera. Hala ere ez du arazorik izango. Orain Ibaika baino 9 segundu bizkorrago da. Naiz eta horrezko txandan atzean geratu izan. Arraun Lagunak, bere 4. kale horretatik, azken txampa. 2 estropada jokatu Euskotren Liga hasi berri honetan, eta bietan garaipena 2 banderarekin itzuliko dira Donostiara Etxaberen emakumeak. Bigarren lekurako. Bai Arraun Lagunak, 10:27. Bigarren Tolosaldea ematen du. Tolosaldea. Bai, Tolosaldea. Justu, Oso justu ere. 3. Orio. Tolosaldeari 10:36 hartu dizkiote, hori 10:37, eta Donostiarra 10:54 behar izan ditu estropada amaitzeko, eta 4. tokian gero Ibaika, Ondarroa, Kabo eta Tiran. Sailkapen nagusiari begira, Arraun Lagunakek orain, biak irabazita 16, puntu berdinketa Tolosaldea eta Orioren artean, eta azken egunean
Tolosalde aurretik sartu denez, zailkapenean horrelaxe, baina puntu berdinketa dago Tolosaldea eta Orioren artean. Hemen garaileak, posik. Hori gozatu, Bai. Jokatzen duten estropada, denak irabazten ari dira, bizita goza dezatela. Zan ere, arrolari ezertarako prestatzen da. Horrelako hori bat harrapatu ezkero, horrelako hori bat harrapatu ezkero, gozatzeko. Ederki, agintarien ontziare hementxe da, estropada ere muan maniobra egiten orain. Hortxe... Galantazkoa, Mikel Ontzia. Bai, babesleen... Eta marana. Bai. Bai, turistekin ibiltzen den horietakikoa. Portu barruan ere izango da, dantza. Heldu garenean, jendetza zegoen, hilaran, zarrerak eta erosteko. Bai. Omsera joateko, seguru asko. 10:27 arraulagunaken denbora, apuntatu ingo dugu, hor geratuko delako, bate daki noiz arte, 10:27 eta 52. Bigarren Tolosaldea, 10:26, hirugarren Orio, 10:27, 58 eunen, segundu erdi bat pasatxo Tolosaldeak Oriori. Donostiarra laugarren, 16 segunduko galerarekin askotxo aukeran. Bosgarren Ibaika, 26 baitare Hondarribia, gero Kabo eta Tiran. Eta hemen arraulagunakekoen postasuna eta posik bere arraularia banaka zoriontzen. Andrea Astudillo. Aurrera, Eritz Hernandez, baduzu protagonistaren bateta. Bi bitartean momentu bat hemen zelkapena, Arraunek 16, Tolosaleak esan bezala, 13 Oriorekin batera, gero Donostiarra, Hondarribia, Ibaika azken bi postutan Galiziarrak. Kabo eta Tiran, aurrera Eritz. Bai, orain bai, gurekin dugu Terri Fartxu, Irene Iguain, Irene, haze hasiera eman diozuen ligari, iaz irabazi, txapelketak irabazi, atzo irabazi, gaurren irabazi, ez dakit, zer gehiago eska dakioke arraun munduari? Bueno, egia esan txapelketak irizpide, seinale ona edo izan dira, baino hasiera ustete pixkate sorpresaz harrapatu gaitula, egia esan bi estropada, asteburua irabaztea kristona da. Eta ez irabazi soilik, nagusitasun handiz, segundu desenteko aldearekin, ez dakit. Horrek ez dakit zer esaten duen, neguan lan ongi egin dela, beste koskatxo bat gora gozaudete, argi eta garbi momentuz. Momentuz, hori dirudi, egia esan kriston negu gorra egin dugu, baina, azkenen oain ikusten nahi dira neguko frutu. Lehen urtea, arraun lagunaken, ez dakit, nola hartu zaituzte, nolako esperientzia, nola zaude klub berri honetan? Jo, egia esan super ondo eta super gustora, ekipoak kriston narrera honein dit, eta egia esan oso gustora. Pozik bueltatuko zeate Donosti aldera. Oi, seguro. Egia esan, oso. Hori etxek, Ireneren hitzak, pozik, arraun lagunakek nagusitasun handiz irabazi ditu bai atzo eta bai gaurko banderak, eta horrela jarraitu ezkero, ez dakit liga noiz amaituko dugun, Mikel? Bueno, bi jardunaldi bakarri jokatuta, pentsa dezakegu izango dituela, gaurko erakustaldioren ostean, egun gogorragoak, garaipena lortzeko arraun lagunakek, bestela, hau... Erronka jarriko dio, Mikel, ni jarriko die, eta arraun lagunakeko kasuntan arraunlariei, erronka bat. Aurten 40 urte, 1984an, Zumaiako hotelmodenak dena irabazi zuen. Dena irabazi zuen. Hori, ez da erronka txikia, Bildurtzekoa. Gehiago izan da ere, bildurtzekoa. Maider Etxarin zentzat gaur 12 puntuak eta badoa bera sariaren bila, elastikoaren bila, Miren Garmendiak 11, Tubiok 10, eta zerkapenaren bekaldean, bi banderak irabazi dituen elkarteko patroia, Astudillo Anderea. Andrea Astudillo. Bueno, zer esango dugu, Mikel?
Uztaila erdira arte uste nuen, bai, agontatuko nuela, patroinik onenaren sariaren inguruan komentariorik egin gabe, baina bi bandera irabazi eta Andre Astudillo azkeneko. Hortan utziko dugu. Uda osoa daukagu horretik. Rodrigo jaunak, elastikoa Orillotarren patroiari, Maider Etxanizik, personalki berarentzat hau izango da albiste polita eta konfiantza hartzeko batipat, ez? Bueno, bultzada. Eta arraunekoak orain, txaloz agurtzen ari dira baita ere, Orilloko patroiaren posa, eta berehala ontziratuko da. Kontu handiz, ontzi handitik trainirura pasatzeko. Bai. Hore ikusten da arraungoitik, Donostiarra Mikel liga hasiera honetan uste baino apalago, eta gero berdintasun handia, bai atzo, eta bai gaur, Tolosaldea eta Oriol. Halaxe da, halaxe da. Kaletik gaur. Eta gero, zailkapenaren bekaldeari kasu eginda, baita ere ikusten da, Hondarribia eta Ibeika gaur batipat koska bagorago, eta Galiziarren artean batetik lehenengo lehia da automatikoki zuzenean zein jetxiko den argitzeko, ezta? Hor dago burrukalatza. Eta momentuz, bi puntutxo, bi estropadetan kabok atera dizkio tirani. Baina, gauzak diren bezala azaltzeko, nik uste dut, aurtengo tiran, joan zen denboraldiko tiranekin konparatuta, pausu batez, bi pausu emanda agertu zaigula denboraldi honetan. Komentari horrik gehituko diot, uste dudala, ez dirudi emango dionik, maila zuzenean ez galtzeko. Hori ere egia da. Ados. Hor da, Andre Astudillo. Euskotren ligan lidertzan da. Nola gainera. Bi erakustaldi eman da. Bi estropadaremu ezberdinetan. Bi bandera eder. Gaur sortzi, izan zuen nahi zuela irabazi. Etxeko azierbanako, ez da? Bai. Horixe daukala, bere agendan gorriz, jarrita. Norberak bere herrian garaipena lortzea beti da, gustagarri. Xelebrea da, irudia ikusten du Joan Mari Etxabe, aldamenean beste bi laguntzaile dituela, eta ontzia eramaten, eta motxila ederra. Hor, beste garailearen dozena erdi bat elastiko sartzeko, ez du arazorik izango, Bueno, egira ontziaren izena. Beno, on zuartea mentxe daukagu. Bai. Ponteberrako txasadarretan kanpo kaldean. Hemen banderarekin. Bueuko lehenengo bandera. Historiarako bandera. Arraun Lagunakek irabazi du. Eta nola gainera. Nagusitasun osoz. Bigarrenari, Tolosaldeari, ia 9 segundo atera dizkio. Eta 9 terdi Oriol. Nola nahi ere, Mikel? Txikitu, lehenbiziko luzean egin du, Gero Tolosaldea batez ere etorri, ia Arraun Lagunaken abiadura etorri. Eta atzo ere bai. Atzo ere banderaren zati handi bat lehenengo luze horretan utzi zuen erabakita. Arraun Lagunakeko eskifaiak. Arraunak goian dituztela ikusten ditugun une batez. Eta berehala amaitutzat emango dugu Euskotren ligari dagokion emanaldia, eta dida batean buru belarri sartuko gara Euskolabe ligari dagokion bigarren jardunaldian, eta Bueuko 3. bandera izango da jokoan. Tokitxoare behar dute eta une batetik bestera aldenduko dira agintarien ontzia handitik. Eta Arraunak goian dituztela ikusi nahi ditugu. Asteburu honetako garaileak, Donostia Arraun Lagunakekoak. Gipuzkoako txapeldun, Euskadiko txapeldun, Espainiako txapeldun, ligarekin hasi eta bi bandera jarraia. Zorionak Arraun Lagunak, hau da irudia, tarte bat iragarkientzat eta berehala Euskolabe Liga zuzenean Galiziatik.